No pasa, maneja esa. Gozaos. Baina hala ere, datorren urteta behi da, antolatzeko eta jai batzordean parte izateko deixa itxeu. Antolatzei gabe ez do jairik da. Eta batez ere bezarkara deztu bat, orkatz, irantzu eta desuridu. Burrukiak zeritziak ala urea. Horrez gain, pertsona apala, jatorra eta lagun bikaina. Ingurukoak zehoze bihartzu benian, beti horreot ezan behar. Gudanoi, maitxasuna eman digutzun bezala, guko hain bueltan zuri emateizugu. Ezkerrik asko Valentin, hainbeste eman diguzulako. Ora, olentzero, ora Valentin.